Sumatzeta, Otxoa Urkiza, Buenaventura Zapirain, Arbiatx, Agirre Solartek, San Inazio eta Leitraukua auzuak barriztuko dabezen aurre proiektua aurkeztu da. Abenduen 21 Santo Tomas azoki eukiko dugu Legitxon. Bizar, arratzaldeko 7 erdietan Gabonetako argizen biztuera ekitaldia egingo da. Gabonakin batera hurrengo astietan hainbat ekintza eukiko doguz. Astebururako giro aldakorra, zapatuan temperaturak gora ingo dabe. Lekitxoko auzuen barrikuntza lanak ezinbestekoak dira herritarren bizi kalitatea eta oneri eskaintzen jaken zerbitzuak hobetzeko. Azkan urtietan hainbat auzo barriztu dira, bestiak beste Elixatia, San Andres eta Basoaldia. Oin, Carmengo ama, Antiguako ama, Basotxo edo Santa Katalinako zati bat barritzeko lanak martxan dagoz. Urrengo berrurbanizazioa Lekitxoko gune handizenetako batian eitxia aurre ikusten da, eta sumatzeta Otxoa Urkiza, Buenaventura Zapirain, Arbiatx, Agirre Solartek, San Inazio eta Letraukuen zati bat hartuko ditu prozesu horrek. Proiektua idatzi aurretik, aurre proiektuen erakusketia ingo da abenduen 19 urtarrilen 7 eskolapearetuan. Bertan, auzokidiak proposamena ikusi eta ekarpenak eitzeko aukeri eukiko dabe. Era berian, urtarrilen 3 aurre proiektuen arduradunak erakusketan egongo dira proiektuen azalpenak zehaztasunez emon eta zalantzak argitzeko. Azkan 2 urtietan bertan bera geratu eta gero, aurten barriro be Santo Tomas azokia ospatuko dugu abenduen 21, goizeko 10 eguerdiko ordu bitxardizetara bitxartian. Azokien helburua gure ohitzurak mantentziaz gain, Leartebaiko nekazaritza eta abeltzaintzako ekoizlien lana sustatu eta euren produktuen kontsumua bultzatzia be bada. Bertan topako doguzen postuetan bestiak beste hortuarizak, esnekizak, ogiza, txarrikizak, ahategizak, kontzerbak edota estiza erosialko doguz, zuzenian ekoizlien eskutik. Ohikua dan bezala, azokiaz gain eskualdeko etxea berien erakusketia be antolatu da, eta txarrizak, beizak, zaldizak edota untxitzak ikusteko aukeri eukiko dugu. Lekitxoko Santo Tomas azokiak 100 pertsona batuko ditu plazien inguruan, eskualde osoan eitzen dan azoka garrantzitsuena bihurtuta. Gabonak heltzeko egun gitxi batzuk geratzen dira, eta egun honek ospatzeko Lekitxoko kaliak koloretako argizakin beteko dira. Bizar bertan, abenduak 16, arratzaldeko 7 erdietan Lekitxoko udalak eta Kitxo merkatari elkartiak alkarlanian herrizan ziar ipini dabezen Gabonetako argizak biztuko dira. Aurretik, arratzaldeko 7etan, Gabonetako opariza emongo jake aurretizagaz Kitxo elkartea abildua gmail.com elbidian izena emonda daukenari. Egungo egoerien txakitxun eta energia kontsumua aldanik eta gehien bajatzeko argizen biztueria astebete atzeratu da eta honen ordutegiza apur bat murriztuko da. Urtea amaierara heltzen gagoz eta Gabon giruan sartzeko hainbat ekintza proposatzen doguz. Bizar, abenduak 16, Lekitxoko diabruen ibilbidean sartuko gara Mingorri dokumentalen proiektzioiagaz. Ekitaldia ikusgarri zinearetuan izango da arratzaldeko 6etan. Zapatuan, 12etan, udaleko bardintasun arluak antolatuta El Nunca Me Pegó, film laburren proiektzioia eta solasaldizia eukiko doguz zineman. Bestalde, 12etatik aurrera eskolapeko limoneruan, Amumaren karako leguna antolatu dabe aeroplano bi, urdaki eta guria tabernako lagunak. Abenduen 21, Santo Tomas azokia eukiko dugu plazan goizeko 10etatik aurrera. Protagonista nagusizak txoritsua, talua eta sagardua izango dira, baina askoz gehiago be topa alko dozue bertan. Egun bardinean, Iratxuen kantu sekretuak ikuskizuna eukiko dugu ikusgarri zinearetuan arratzaldeko 5 erdietan. Sarrerak salgai Kulturretxian arratzaldez.
Abenduen 22an, Musikaia musika eskolien Gabon kontzertua entzunalko dugu Andramari elizan arratsaldeko 5:00 aurrera. Eta abenduen 23an, Olentzero eta Mari Domingiren jaia eukiko dugu plazan arratsaldeko 6:00 aurrera. Txokolatia eta gaztainak be banatuko dira. Hurrengo astietan plan honenak Lekitxon eukiko dozuez. Isilik eta utzik daun Lekitxo nahi oso. Edo bizitza eta girua daukon herri bat nahi dozu. Tokiko dendak, garapen ekonomikoan erabateko garrantzia dauke. Eta Lekitxoko garapen ekonomikoen ardatzetako bat diraz. Herriko komertzioetan erosten dozunean, kalitatezko produktuak eskuratziaz gain, lanpostuak mantentzen eta sortzen laguntzen dozu. Eta ganera, hurbileko arreta jasotzen dozu, gure merkatarizak zuri laguntzeko prest daozelako. Zuek moduko bezeruei esker, gure herreza bizi zauko. erosi herriko komertzioetan. Lekitxon bizi, Herrizan erosi, Danok irabazi. ¿Cabremos todos ahí? Seguro, 12 clientes en total. ¿Y así ganan algo? 1.250 por cabeza. ¿Qué comeremos? ¿Un Rolex? Uno de sus clásicos. Zinema, el menú. Bikote gazte bat munduko tokirik esklusiboenetako batera joango da, sukaldaritza esperientzia paregabea eskaintzen duen jatetxe batean afaltzeko. Hala ere, txefak osagai sekretu bat prestatuko die, bi maiteminduengan emaitza harrigarria izango duena. Forma parte del menú. Largo de mi puto camino. Para esto han pagado. Tranquila. Moriremos esta noche, sí. Lekitxon bizi, herrizan erosi, Danok irabazi. Eguraldia Kitxo elkartiak babestuta. Gaur giro nahasi jaua euki dugu. Hego-mendebaldeko haizia goizaldian zakarri ibili da eta itsasotik zaparradak sartu jakuz. Bizar ez dago horren beste euri ingo. Goizian oindik be euri apur bat egin leike, baina eguerdirako atertzera egingo dau. Iparraldeko haiziak eta giro estalizak temperatura maksimuen beherakadia eragingo dabe. Zapatuan, oindik goizian hotz egingo dau, baina hegoaldeko haiziak temperatura maksimuak gora eitxia eragingo dau. Zeruan goi-hodeizak eukiko doguz, baina orokorrian giro argiza espero da. Domekan, hegoaldeko haizia bolada oso gogorrekin ibiliko da. Zeruan goi-hodeizak desente egongo dira, baina giro argiza espero da. Hegoaldeko haize zakarren eraginez maksimuak gehiago igoko dira. Hurrengo astia hegoaldeko haize zakarragaz hasiko dugu, temperatura epelakin eta giro aldakorragaz. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.